Leze txikiko aurpegi bikoa paleolitoko tresna bata. Hona hemen zergatik den garrantzitsua 8 datutan. Leze txiki arrasaten dagoen kobazuloa da, ezaguna balio arkeologiko handia duelako. Leze txikin aurkitu da Euskal Herrian ziurtasunez datatutako gizaki hezurrik zaharrena, orain dela 174.000 bat urteko umero bat. 1961ean Jose Miguel Barandiaranek eta Jesus Altunak aurkitu zituzten arrastoen artean aurpegi biko bat zegoen, neandertal batek egindakoa. Leze txikiko neandertalek askotan erabiltzen zuten urbasa, trebinu edo fliseko suharria, baina aurpegi bikoa bertako errekarri batekin egindakoa da. Neandertalek deba bailara erabiltzen zuten kostaldea eta barnealdea lotzeko. Aurpegi bikoa 14 zentimetro luze, 9 zentimetro zabal eta 3 zentimetro sako neurtzen dituen lutitazko tresna da. Erabilera asko zituzten aurpegi bikoek, mozteko, kolpatzeko edo arrailtzeko adibidez. Leze txikiko aurpegi bikoa Gordailuan dago, Irunen, Gipuzkoako beste milaka objektu arkeologikorekin batera.